Jon Plazaola Larrañaga naiz, eta ez izen bat badaukat, Joni Platz. Eta hori dator arte derretan nauken lagun baten partetik. Bea, Erasmusen juntzan Berlinera, Alemaniara, eta neri lehen Plazaolatik plaza, zate ziaten, ez, Moztealdea, plaza, eta Alemanian plaza platz da. Eta are jarri zian platz, eta Joni Platz handi dator. Aki ja, Juan, izan da bizitzan izan duten idoloik handiena. Izugarria zen, beak zauken karisma, beak zauken humorea. Uste, aki ja, Juanek guri, eta guri esatetenen, ba, familiortako biloba guzti indako ekarpenik handiena humorea izan dela, ez? Ez dakit, berari nondik etorriko zitzaion, baina beak bazun berezkoa, eta guri transmititu digu, egia esan. Izugarria zen, nola egoten ginen denok, maian bueltan, Baskalondoren edo danok hipnotizauta bezala berari behira, ez. Beak deneako zaukan ateraldi bat, deneako zaukan pasarte bat, historiak nola kontatzen zitun, ze grinakin, ze ondozekin historiak kontatzen, ze tempokin kontatzen zitun, izugarria zan. Egia da, ni ere ba, atitian bide hori jarraituz edo, txiste kontalari izan ez da txikitatik, beti guztu izan zekela plazagizon izatea, jendean aurren gauzakitea. Antzerkizalea beti izan naiz horre publikoa edukizalea eta jendeari gauzak kontatzezalea. Orduan, usteete azkenen txikitako ametxetako bat edo bentsate bide hori hartu detela eta bete detela. Irlandar bat. Irlandar ipotx bat, txiki bat, makrei izenekoa. Eta hasi izan Urretxu ingurunetare, umorezko bakarrizketak egiten, da gero ni gara hartan Urretxuko Fox Tabernan ibiltzen nintzen lanen, hoxez, unibertsiadeko garaiko lan horietako bat, ba, bueno, astean zehar Bilbon unibertsiadean ibili, eta gero, aste burutan, ba, xos batzuk irabazi tabernan. Eta taberna hartara etortzen zen makrei. Eta hola eta hola, ba, hoxe, barra barrun da txistek eta kontatzen ditu, nara jutzen jendia, eta beti paiasun haiten. Da, alako baten, beak proposatu zian, ea monologo bat ingo nun, beakin, egun baten, hortxe Fox Tabernan, zea jarri, hor holtza txiki bat jarri, eta ingo dute genuen da, zea, monologo bat, hemen eroso nago, barratzen, jende txistek eta kontatzen, kaina bat atatzen egiten bitarten, bai, baina hortik aurrea. Ma, baietz esan nion, ze ez dakit ez esaten, eta horrek, marabila bada hori, ze horrek eraman nago azkenen bizitzan indituten gauzaik zoroen akitzea, ez? Bai, eta venga, aurrea beti. Garai hartan bakarrizketetan hasi nintzanen, etzeon ia jendeik euskeraz bakarrizketak egiten zitunik. Orduan, bapaten merkatu hori nolabait monopolizatu nun. Handik etorri zitzaidan aukera, baten batek ikusi nindulako, baten batek ez, gara ziurtan piletak ikusi nindulako, telebiztara salto egiteko aukera. Eta nire lehenengo lana izan zen, ETV baten, Kuskuseroak kamara ezkutuko programan, aktore bezala, ba, jendeari bromak egiten, jendeari kaltea egiten, egia esan. Eta gauza bat beste batekin uztartu nun, Europa euskaraz etorri izan, ez dakiz, orduan gero eta denbora gehiago hasi nintzen pasatzen telebistan, eta gero eta denbora gutxiago unibertsitatean, baina utzi nun arte, ze egia esan ikusi nun, niri gehien interesatzen zaidan bidea hartu berri nula eta bide hortatikan jo berri nula gehiago. Hortik urte batzuta berriz ere horre break txiki bat eukin nuen, jode, urte guztiagoetan eukideten tartea eukin nuen lanik ingabe, berriz ere Madrila jo nintzen eta ikasketak ja bideratu nituen zine eskolara, zine ikasketetara. Batzutan hortxe gehatu, zuen lankidei behira, isi-isilik, entzun, eta gero saiatu beraiek ondo ainondo egiten dituzten hainbat gauza, ba, zuk ere egiten. Protagonista izanagatik, protagonista, zehanen, telesail bateko protagonista izatek niretzako, erantzunkizunetik gehiago dauka, privilegiotik baino. Ez da,
ni dauket kamerin ondiena, edo niri kotxean nere bilatortzen da beste batzuna ez, o bueno, oiek netzako txorradak dira, eta ez dira, justo gehien gustatzen zaizkiten gauzak, ez? Fokoak eta izan daitezela estena argitzeko, eta ez, hoxe, flashak eta su artifizialak. Orduan, justet horrek erantzun gizun badakarrela, protagonista zera, seguruenik minutu gehiago izango dituzu pantailan ba, beste lankide batzuk baino, eta ba, bueno, ba, okupatu zaitez, zure lana ondo iteaz, eta hortako ba, ikusi, ikasi, entzun, heldu eta danetikan. Hemen lan egitean arrazoi nagusia da euskeraz lan egitea. Euskeraz sortzea eta gure ama hizkuntzan lan egitea, hori da gure diferentziala eta hori da azkenen bakar egiten gaituna mundun. Euskeraz, euskaldunok besterik ez dezakegu egin. Importantena, garrantzitsuena netzako da gustatzea. Ze benetan gustatzen baldin bazaizu, benetan sinisten baldin bazaizu hontan eta benetan iruditzen baldin bazaizu hau eginez gozatu ingo dezula aurrea jarraitzeko. Eta bain aurrea zoazenen, ba horixe, sinisteko. Eta gero lana daola. Bai formakuntza akademikoa jasotzen baduzu edo baita ere nere kasuan bezala, ez dakit. Ba, lan eginez ikasten joaten baldin bazea. Beti daola gehiago ikasteko, beti daola gehiago egiteko, baina batez ere eta garrantzitsuena hasierako puntu hori gustatzen baldin bazaizu egingo ezula eta iritsiko zehala.